Dantzatu duzuen noiz bai? Jo ez ema dantzari. Zu konpainiatik gatoz, ni Idoia Rodriguez naiz, saioarekin eta Maiarekin etortzen gara ikasle koreografo eta baita ere direkzio bezala. Proiektoren helburua ikaslei erakustea da nola koreografiak egiten diren, lan hauek egiten dira garaikideko dantzari buruz. Iralean egingo duguna, bale? Intentzioa da pixka bat dantza garaikidea kasu honetan zabaltzea, ikastetxetara, erakustea umeek egin dezaketen gauza bat dela, divertigarria, gorputzarekin konexioa sustatzen duela eta badela zerbait kreatiboa. Agian zerbait pixkat martzianoa dirudiena dantza garaikidea eta zerbait profesionala izan daitekela eta gero hori. Ostiralean ere beste klaseentzako erakustea, zer sortu daitekeen lau egunetan. Egia esan LH5eko umeekin klaseak ematea pixka bat zaila eta erraza aldi berean, zeren oraindik daukate erraztasun hori informazioa ulertzeko edo, bino zaila adin horretan ere pixka bat beraiek ere ezagutzen ari dira eta taldean ere gatazkak edo izan daitezke, bino egia esan esperientzia oso polita eta umeak zoragarriak izan dira bai. Lehenetik ere egiten nuen dantza, 5 urtekin hasi nintzen, eta dantza garaikidea ere ezagutzen nuen txikitatik, eta asko gustatu egin zait dantzatzea. Bestearen gana joateko bidea sortuko duzu, orduan, nik bat dau eta bi baldin badau, igual egun izaten. Gu gatoz hona klasea ematen diegu, bino haiek sortzen dituzte haien koreografiak, eta guk ematen diegun hori izan daitekeela dantza oinarri txiki bat 4 egunetan, 5 egunetan, gero etxera eramatea eta gurasoei komentatzea, lagunei, haien artean ere partekatzea hori guretzako oso aberasgarria da. Ikasi dut talde lana egitea hemen, asko behar izan behar da, eta pazientzia ere epikatuko nuke, irakasleak oso jatorrak izan direlako eta laguntzeko prest egon direlako.